ezagon hartzain, baita zuen argain. Konten naiz lan hori ateraik. Azkenean biziki konten naiz, eta jara hor izanen da lekuko tasun bat bezala, bai gazten nako, eta nik uste dut merezi duela gauza horiek hor izan diten. Gazterik ibilirik mundu zabare. Ehamunen boza beti bezala, Loria eta Itzak Askisakonak Euskara Laborantza gerla edo emigrazioaz. Hine haitatxi joan zen 17 urtekin 1890-an. Bere bi anaia eta arreba bat bezala ere, Kaliforniarat. Beste arreba bat berriz joan zen Buenos Airesetarat. Eta haren berri getzen txekulaiekin. Iparraldeko historiaren zati importante bat hor aipatzen du. Eta bildumaren izena hauxe gure lurretik. Sentsu zabal bat badu horrek. Eta bai, kantuari eta lurari biziki atxikia baita erramun. Nire bizitza hori izan da, aurretik aste, hemen xokootan. Hor ikusten dugu, bildotxu bat sortu berriak aurro erian. Ba, goizuntan, hor besteak baino goizo errenatu da hori. Lehenago baziren nire aitain eta denboran, eta denak egiten ziren, ogia, artoa, maastia, denak behiak, ardiak. Erleak zaintzea ere, aspaldiko ohitura dela? Bon, gure etxean beti izan ditugu erleak, kofoinetan. Hara, etxeko estian dako doia eta eskoa ere egiten zen. Lagun maitea, Ameriketara joaiten. Bost testuetan ezagri dut doinua ere moldatu diotet, eta ara, bon, bizi izan dut lan hori gogoa undiz bizi izan dut, eta kontri aire batean ezagri ditut izorie. Bidean baginua zela aire bat ola entzutean, to, nik aire horrekin baditiat bertsuak untsaioanen direnak. Hoi egunetan bihotzak isi, zoinek ez ziren egoiten, amagaixoen nola zituzten, ondar musuak emaiten.